Burdiñola, hola Sagasti conserva. Antxon Belaustegi lehenengo, bigarren Aritz Garate, hirugarren Alejandro Astaburuaga, eta laugarren Beñat lehenengo, Alaitz Kortabitarte, bigarren Marina Etxebarrieta, hirugarren eta Maria Robles, laugarren. Zorizonak eta txalo bero bat, laurori. Ordara Nogalesek, ordu bete, 0-4 eta 16 segundoko denporia indau gaur. Gaur Izazun Robles, Lekitxoko Kirol zinegotziza, 250 euro, Garaikurra, txapela eta lorak